Kylie Minogek, zeuaz nahi ban eterri doni nein. Bai. Marvelous. Bazpare, Brad Pitt, Baina me DMs encanta- abiertos. Nola ez dauz izango gehiak eta poliziak atzerik horren alde gaude, guztiz. Utzi ezazu fluitzea Jennifer Lopezen partetik deitzen dugu. Eta pentsatzen genuen txantxa bat zela. Eta ez, Jennifer zan, benetako Jennifer. Eta parkatu flipaten eske pausa txiki baten birdo. Kaikukeriak. Ainhoa Etxebarria eta Mikel Bermejorekin. Bigarren atala. Aketza López. Aupa familia, ongi etorri kaikukeriak saiora. Guztion egunerokoak kafesnetan bustita. Eta gaur Gasteizenga, ez da? Bai, bakizu nun? Nun? Trike Coffee Roaster. Oso ondo esan dago, eske azentu berana hobide. Bueno, hemen zer egiten dabe, kafea txigortu, tostatu egiten dabe, eta gero, espezialedikago kafete gixeta saltzen dabe. Ai, eta jau behazin da? Honorio García, eskerrik asko. Jo, eskerrik asko Honorio. Eta gaur, zein dator bere kaikukeria kontatze? Aketza López, Ainhoa. Eske, ni beran superfan zanaz. O momentun, estanda saion dabil, lanin, baina, bueno, aegon da lanin pio lekutan. Ze kaikukeri kontabir dau? Ba, ni kontatu dira, Konta! Bai, mira. Benetan zabiz. Bai. Ai, ama, nik kafe bat behar dut. Bai? Guazen. Guazen barrura. Ja, sigue, ez da. Bai, azigaz. Bueno, azkanin bai, amengaz, Michael, maiti, ameneu, kaikukeriak, eta Aketza López. Kaixo. Egunon. Zein da nire kamara? Egunon. Aketza. Baina, aber gauza bat, baina hemen kamarak dauzkagu, ez da? Bai, dakau Baina- bakotxak geure kamari Bai, dakau. baina gongo gara kontzentratu dakau. Oituta telebistan egotera beti kamara begira, kontzentratu bar gara geure zeran, ez? Hori, azu jakin bizu emoten bai zeuri berbetan da bilenai, bai etxetik berbetan, berbaen bitzazue bai, etxetik beire da bilenai be bai. Dana dara, desiaten eguan momentu hau iristeko Aketza. Bai. Mikelek kontatu dit zure kaikukeria zein dan. Baina Mikel. aurretik, Nire segretu guztiak akizkizu, Danak ez, baino baten bat bai. Bueno. Baina horretik, bueno, Aketza López, bera da aktorea, aurkezlea, bueno, zerretzara, orain estandan zaude, Bai, estanda! ETV baten, Ze ondo, bai, ze ongo zaz, coach, arbitro zeizan goza. Epaimaikide. Epaimaikide. Orduan, saiatzen gure lehiakideak, aholkatzen, eta epaitzen ere bai. Eta ez dakigu, zuek zur uste duzu, izango naizela epaimaikide lasaia bihotzonekoa, zorrotza, Ez, ezer. etzea ona izango. Ze ba? Ona izango zea, Ona nagoela, ondo nagoela. Zer zen nahi da? zure lana ondo ingozu, Bai. baina nik uste izango zeala polimalo. Poli malo. Pero bueno. Hoi da. Está Ondo bueno, ingozu? está bueno. Hoi da. Hori Está bueno, que lo hace bien, dana ondo. Nitakaten galderi Aketza, Euskal Herrian badago talenturik. Bueno, maionetan agerian dago Euskal Herrian talentua dagoela. Bai, talento asko, abeslei zoragarriak ditugu, eta traizio handikoak gara Euskal Herrian, ez? Edozein momentutan, bazkarietan, nafarietan abesten azten gara, eta nabaritzen da musikarekiko atxikimendu hori eta talentua dagoela, eta karisma, eta danetik daukagu. Zuzen musa bestezu? Opera. Batu, bakazu zure Bai. vibratu, bakazu zure tono altuen, baina- eban espero, Oso harmoniko politxak Claro, bakazu, ze, tio. nik berez ahotsa baina gero faltzetean, kastratiek bezala. Ez da gitu? Efectivamente. Gabiz be bai, Euskal Tradizioa txiberbetan, baina Aketza, zu kanpun egon zaz, pilo bat urtitan. Aketza egon da, italiko telenoveletan beharrin, entibin beharrin, bueno, italiko telenovela. Bueno, ez da, Tapatu italinovela baten telenovelan. etzinan egon. Ez zen telenovela bat, baina bai, eguneroko serie bat zan. Eta, zizki, telenovelak egin dituen kastinak aiz Mexikon telenovela pare bat egiteko. Eta telenovelek daukate ritmo berezi bat, hitz egiteko modu bat, antzesteko modu bat, horregatik ez zait gustatzen telenovela bat zela ez datea, naturalista zan, ez? Efectivamente. Eguneroko serie bat zan. Eta zuko dakizun bezala, eguneroko seriak egitea oso gatza da. Bai. Ze, emate dizute da narrapaladan, eta ondo egotea aktore bezala, eta transmititzea, eta natural egotea, kriston lana da. Claro, hemen ikusi ditugunen telenovelak eta izenak, ez? Victor Eduardo eta olako izena dazkate. Claro, hango telenoveletan, Nogoetan. bueno, Mexikoko telenovelan,
Ikusten dianak, bintzat? Bai, bueno, nik Mexikon egin nuen serie bat, etzan telenovela bat izan, Netflixerako koprodukzio bat izan zen Televisa eta Netflixen artekoa, eta kanpoan egiten genuen, oza, esan tipik telenovela bat. Bai. Baina nire izena zin zen, Italian Gabriele deitzen nintzen. Eta polizia egiten nuen, aldi berean, ezkutuko polizia bat nintzen, eta orduan egiten nuen... Sekreto, karabiniere sekreto. Eta egiten nuen lan taberna batean, izkutuan salsa ematen, Italian jaio Argentinan azia, bueno, un follon. Baina salsako klasik emoten zen duen eskutun. Bai. Zer, ni nero talako paper bat okati unen baten. Eta gero triangulo amoroso baten nengon, eta bai, horrelako Italia artetona batekin esena pila bat, musukatzen, eta bai, gehi izateko, nahiko ondo. Ja, total. Eta, ostras, zelan debe bai hori, ez? Fikzinoi interpretati, de repente, emakume honeaz enroia biza. Aurretik, hitz egiten duzu aktorearekin. Ze gaur egun badau koordinador de intimidad figura bat, ez? Orduan ezer. Ni hasi nintzenan, adibidez, Aladinan estatu mailan egin nuen lehenengo gauza, itzen zen uste dut gauza bat hospital zentralen, baina gero Aladinan paper bat, ez? Lidia San Joseren nobilloan nintzen. Eta Lidiak izango zituen orduan, ez dakit 18 urte ere bazituen. Eta kriston morreoak 1000 eta guzti barneraino. Wow. Eta etzegoen, claro, orduan egiten zen morroakin, benetazkoa egiten zen, ez da nik nahi nuela, horrela egiten zen, biok. Oain teknika badu, ez da? Musu emateko eta... Nik mina ez sartzen. Claro, baina zu ja beste aro batekoa zara. Bai, hori da. Bai, ni beste aro bateku naz. Eta aparte politxago gelditzen da minipaik, ez? Bai, zukustea. Lehenako honek Hollywoodeko pelikuletan eta etxen rollo... Eta ganera hemen bitu ikingo zuen. Bai. Olantxen, rollo, ta, hori da. Claro, bueltak ematen ez da, hola. Bai. Eta gizonezkoek egite dutenean, nahi zu probatu? Nire kitan hau, Bai. Badakizu nola egite dute. Egiten dugu? Ito. Mira. A ver. Baina, kamarak harrapatu behar gaitzen. Eta benetan ez dizut Espainetan, horrela egiten dute, eta niri amorro ematen ditu hori ere baitzezatut, aktore heterosexualek egiten dutenean, bai heterosexual edo ez izan, eman barko zenuke Espainetan behintzat, 1000 ere erabiltzen ez baduzu. Total. Bai, 1000. Guztain gaztaz, txaikukeria aurkitu bidin, derrepente amaitxu dugu ez, nolako esan birdan fikzinioiko musu bat. Teknika ikasirou, aketzai esker. Claro, ni Madriden bizi naiz, oain Madriden joa, eta bira, hola petxua eta bira, hau bakit. Mike, zuke hurrengo monologa baten, zu pentsa dezu hori praktikan ipini zenkera, publikoko baten bategaz? Bai, polizi batekin, musu bateko. Bai, aiusoko polizi batekin. Mikele dauke debiliadi polizixakin bera monologutan, ez da hau. Eta behien nekine bai. Eta, bueno, eske badaukazuzuk zeure gauza, Bai. Nik porrarekin ikusten zaitut. Ez, ni polizi ezela, gaizki. Bueno, porrarekin bintzat bai. Bueno, bai. Bai. Ai, ama. Eta zu... Esan. Poliziarik ez, ezta? Ixi, ontsi polizixinak enjot nik, bai, bihar baten. Bai, ez da izatxe polizixinak. Zuk badeko zu kristone indarre eta... Ez que nik ez da izan, ni pasaden gaztanara, Euskaldunanak etxeko fikzioneko ez tozte ditzen. Normalin Euskal Herrixan, Euskaldunanak etxeko, ez dute guten Euskaldune. Ez que, ja, komplejo batzuk. Baina gero, adibidez, estatu maiatik bai ditzeste Euskaldunanak etxeko, baina gero azken aldixan ditzeste asko polizixinak etxeko. Baina polizia nazional, otako polizia. Bueno, multa jartzeko, igual. Udaltzain, efectivamente, munipanak enjot, gero dituzten bai polizia espainola izateko, ez da, claro, Polizia Nacional, ero Guardia Civil, ez da, ze hori izan, porque atzanine bertan berak elditzu zan. Eta paperean sartzeko zan egiten zen duen. Ja, nik esan dut, ez da. Barnetik urteten jatzu, ondarrutar hori, edo... Claro, ez que igual, malaletxi, ez, dakauen malaletxi, ero karakterra, ero ez da, ez, gero pasan gaztan nire zerixa pintzen azenin, euretxin, jenti barretxestala. Ez? Ni asko pasan gazan, ni Donostin bizi nitzanin, ni neukan nire pareji, eta derrepente esan azarratzen nitzain, porque Donostin eta askotxen egan berba bizkat batueraz, zetak eta ikasi noa zen, ez? Eta, baina izan moskaten nitzanin, derrepente, txuakliz bertan azten nitzain. Txuakliz bertan azten, eta derrepente izan como, bota, eta derrepente barrez beste pertsoni, baki zera frustrazio nidan, zua azarratut esazenin, beste pertsonik zu lertzi. Bueno, alde batetiko beto, ez musen esango zenien, ez? Efectivamente. Baina lertu zuten? Ez.
Aurretik. Baina kostetan da, batzutan, itzaiten dagoen harin, eta peru gauzetan ondarrutarrez, Bai. ez da tela marinera. Eta esan bernetzune. Claro, zu egon zazenin, bai italiarrez lanin, ingelesez lanin, oza, hizkuntzak dominatzeko kanpora juntzazen lanea, zelan izan da esperientzia hori, hasiera horiek, zelako izan diz? Hau ez dakizu, baina bere bigarren abizena Duolingo da. Duolingo. Aketzal, Duolingo. Bai, bueno, ikasten duzu baita ere aktuatzen duzu bitartean. Azkenean frogak oso ondo prestatzen dituen, italianoz edo frantsesez ere egin izan dudaz, baina oraindik ez dut frantsesez lan egin. Eta ingelesez bai, oso ondo prestatu, lan irukoitza da, ez? Ingelesez kastin bat prestatu behar duzunean, ahoskera azu behar duzu, eta horretarako lan asko egin behar duzu aurretik. Baina, baina azkenan ateratzen da, eta nik uste dut horretan ere malgutasun gehiago dagoela orain antzezpen munduan. Lehen hasi nintzenan, ni joan nintzen Los Angelesera 2007an lehen aldiz. Eta han izan zan, you have an accent, you have to get rid of the accent. Kendu behar duzu azentua guztiz, eta ni baina, I can't get rid of my accent. You're Latin. Yeah. Yes, you're Latin. Bueno, zaten zitu, bai, zu latinoa za, digo, latinoa, bai, a ver, nik jarri, utziko dizuet etiketa hori jartzea, baina, bai, Latin America, ni Euskal Herrikoa naiz, eta non dago, Frantzia eta Espainiaren artean, orduan, ez dakit hori, zukustuz hori latinoa izatea dela. Eurantzako, hori da. Baina, hilebeltza... Amerikanuk ez dizen danak, latinutiz. El zapatak korretxatxik ezaman oso txarto pasaban ela juntzan Hollywoodzea. Bai. Zer rubixi xaneran. Bai. Esan nela latina morun. Berak beste arma batzuk izan zitu, nik ez nitunak izan. Eta ditu zelango morrosko agaz eskondudan, ez da, me comprende? Efectivamente, ulertzen zatxutela. Zu, inglesa ez ditzaiteko, ze... azentu erabiltzezu. Amerikanoa... hori da, hasieran Londresen bizi nintzenean, the British accent, and I was talking like this, and when I was going to the auditions. And then when I went to America, I had to do the American accent. Pixka trampea juntzaizu, Bai, dut exageratua. Baina, bai. Eta alandabe, beti neure azentua horrazpian dago, you have an accent. Digo, motherfucker, you have an accent too. And then I speak many other languages. Beste gauza bat, zuk azentua dago, zuk hizkuntza bakarra hitz egite duzu. Bai. Eta geuk hainbat hizkuntza. Efectivamente. Eta zen nahiago zu, Italian lanitea, Londresen lanitea, Euskal Herrian lanitea... Orain Euskal Herrian lan egitea, bai. Kristona da, Bai. Etxian lanitea. Bai, etxian, eta umeak ditut, eta gustora amengo jendearekin, eta nik uste dut gainera, orain, eman dituan buelta guztiekin, aportatu dezakealak lehen baino gehiago. Bai aktore bezala, baina baita ere aurkezle bezala, edo komunikatzaile bezala, gauza asko gehiago ditugu aportatzeko. Bai. Ze politxe bai ez, aukera hori okitzi buelta etxeko, eta buelta etxezunin be leku topati horbe bai. Hori zela garrixera. Bai, eta ez da bate. Suerti be bai. Ni beti izan do suerti, baina berez de famauza zela. Ondarruen izan do famau. Orduan de famauza zenez eizu buelta, topazu zeure leku be bai, eta zeu nahi zulako zazamen, ez? Orduan. Bai. Ez da erreza, gainera oso lanbide gatxa da, eta gauza asko dago zor erdien badakigun bezala. Bai. Eta, baina, nik orain neure helburua ondo pasatzea da. Bai. Lehen gaztetan, zeuen adinarekin, bai. Helburua esan karrera egitea eta gogorra aritzea eta ez dakit nora heltzea, ez? Baina azkenean niretzat ibilbidea izan da. Ze pasio honek eraman hau, Italian bizitzera eta Italiano ikastera, Mexikon bizitzera, lan egitera, eta ez dakit zer, Estatu Batuetan, Londresen. Orduan, niretzat izan da, jende pila bat ezagutzera. Bizitza guzti horiek izatea izan da neure zaria izan dezagun, ez? Bueno, zeupe zeure kasun, zu zeure karreri zeuk erabakizu, ez? Por ejemplo, Mikel Junzan Madrida bizitza eta bakarrik polizixakin eukitzen dau kontaktu, ez? Baina, Mikel tranquil, etorri zenke bueltan Euskal Herrire nahizunin. Bai, ertzaintzakin orduan, arazok eukitzeko, ez da? Efectivamente. Hemen dago, kaikukerikin. Bai, hoi igual nire kaikukeria da. Hori da zure kaikukeria, ez? Madrida jun lanea, monologista bezala, on pasaten dana Euskal Herrixan jenti pentsan daula Mikelek ez dakile euskeraz, eta gaina beran lagunik onena polizixatiz. Ja, horretik uste dute, ez dakitela euskeraz. Edo astu. Efectivamente. Niko neuke bizkak gitxike aketzan kaikukerire urbiltzen jun, bizkat lastantzen jun, bizkat atzamar puntak. Aketa zu kontazunien, derrepente, kastina preparaten zendu zenin, naizta hizkuntzak ez jakin, akordaz, ta neuri idoli, Sara Montiel juntzanin Hollywoodea. Sara Montiel Hollywooda juntzanin, berak hasieran ez ekixen inglesez. Eta orduan ikaste mandana buruz. Bera, Sarita, deizetzen. Sarita. Eman Hollywooden gazte izan ima pelikula bat iman, bera indixinak
natiba india etxeman, baina gero derrepente horre beranita toreru zala, hor nazta ben derrepente amerikano natibuk, ezta? Espainolakin, latinukin, eta berak horxe pertsonaje extraño bat eukan, nor? Eta beran linea guzti burutzik hasi bazer. Eta zuk topo inzendun, Sara Montilegaz, batean. Bai, lagun oso onak izan ginen, hil zanera arte. Hil baino, hil aurretik, 2 aste edo 3 aste aurretik, berarekin berba egin nuen azkenengo aldiz, eta zantzien, ze gogoak zuek ikusteko Los Angelesera joateko, etortze hartzegoen, egin zuen gira txiki bat hil baino urte bat lehenago, Chicago, New York eta ez dakit non, eta pasatu nahi zuen Los Angelesetik, baina ja nagusitxoa zegoen, baina bai, Sara zoragarria zen, hori lehenik eta bain, zen kriston tipa, pobreziatik irten dakoa, analfabetismotik gerra osteko mundu horretan hazia, baina kriston ambizioa, talentua eta pertsonalitatea. Eta zagutu nun Madrilen, txikitan ez dut, 21 urte nituen Madrila joan nintzenean, eta bitzi ginen kale berdinean, eta egun baten topo egin nuen berarekin kalean, eta orduan ez zegoen telefonorik ez ezerrez, eta ere etzan hasi hori telebista, zabor telebista hori dezagun, ez? Eta orduan bere izena oraindik garbia zegoen. Eta hurbildu nitzaion, desan nion, ni Bilbokoa naiz, aktorea izan nahi dut, eta 21 urte nituen, eta ematen nuen 15 urte nituela. Eta esan zian, ¿y no conoces a nadie? Y yo, no. Y me dice, ¿qué haces el sábado por la tarde? Y yo, ez daukat lagunik, ez dut inor ezagutzen, nengoen hor pisu batean ez ezagunekin konparti duten, eta esan zen, etxera etorri. Eta hortik, lagun oso onak egin ginen, gero ni MTV hasi nintzen aurkezle bezala, eta nolakoa edan bizitza. Kalean aurkitu zuen pertsona horrek, berari, ospe gehiago, edo momentu kitsch bat eman zion, gero memorian geratu dana, eta esan marvelous MTV-rako egin genuen, ez dakit gogoratzen dut zuen. Bai. Eta hori gainan nire ideia izan zen, ez? Zer ideia izan zen, marvelous? Claro, bai. Neure mutilak egiten zuen, nik han aurkitu nuen, gero nire zenarrea izan dana, eta berarekin bizen meditut. Eta Maurizio, eta berazan marketing zuzendaria. Eta orduan esan zian, The Europe Music Awards, zirela Europan egiten ziren MTV-ko sari banaketan garrantzitsuena, Madonna eta Whitney Houston eta guzti horiek joaten ziren, aurten Bartzelonan egingo da. Eta ez daukagu testimonialik, eta ez dut kultura ondo ezagutzen, eta nor hartu, eta nik esan nion, bueto. Maravilla. Eta nik esan, claro. Marvelous. Dana marvelous da. Eta orduan nik esan nion, bitu ni Sararen laguna naiz, eta, zenbat urte ditu, eta kontatu nion apur bat, eta gogoratzen zen Hollywoodeko filmetaz, eta esan zian, eta nahaztuko bagenu Hollywoodeko izar zahar bat oso marka moderno batekin, berra esplosibo izango litzateke. Eta orduan nik esan nion, bitu, ingelesez badaki, baina testu luze bat ikastea ere, ez da oso... Eta berak beti gazteleaz esaten zuen, no, es que yo he tenido una carrera maravillosa, porque yo soy maravilloso, dana zan maravilloso, claro. Eta orduan esan gero, ya está, marvelous. Orduan jasotzen zuen, gutuna ez, zarrera, invitazioa joateko Europe Music Awardera, eta zabaltzen zuen, eta marvelous. Eta gero egiten zuen lifting bat horrela, eta izpiluan begiratzen zen, marvelous. Eta horrela dana, eta hori bilakatu zen, como un meme, kasi, ez? Eta eske horire, lehenengo memea. Munduko isto-ixi ulertzen zu, erakustezku zen bonun gerra mundialak eta hori dana, eta ontxe pasaran guzti, dana dela. Marvelous de isto-ixi, munduko isto-ixi. Eta parkatu flipaten eza, pausa txiki baten birdo, Marvelousen sortzaiazga. Ja. Marvelousen sortzaiazga, aketan matxezatxo, momentu venga, beste musu faltzu bat. De repente sentiten dut alako, debilidade bat sentiten dut, de repente fanatismo bat sentiten dut zuganako, de repente zure fanzanaz da musikal lotzaten azina. Marvelous sortu zen duen. Eta, klaro, horti tiraka, orain bai, Bartzelonara goaz eta zure kaikukerera goaz. Ostras, Bartzelonako kaikukeria. Claro, es que... Kaikukeri gehiago azka. MTV-ren barruan sartzen dan kaikukeria. MTV-ren barruan. Sara Montilekin. Bai. Gero izan zen eventua. Ez? Eta eventu horretara joateko, nik etxean jaso nuen, berak gozaldarazi egin ziren. Gozaldu behar duzu, ezin duzu joan gozaldu barik, eta Madalenak... Ama bezala, ez da? Bai, esan zian, ez gara Bartzelona joango, Madalenak jaten ez baldin baitu zuten. Eta, ziztu bizian, gero joan ginen, Puente Aeroa ez dakiz zer, Mar Floresekin egin genuen hegaldia... Mar Flores, neure haumai,
vamos, enamorata guan neure hume Marfloresaz. De hecho, neure aitak bazilatetzan neure amumai esaten, beran alaba adoptibizala. Marflores, bai, zelako zen Marflores, magi zen. Bueno, antzegoen Sarari agurtu egin nahi zuen. Saran Fantza eta Sarak ez zion kasu handirik egin. Oso ondo, Sara. Sara, kriston emakume handia. Eta gero ara joan ginen, eta badakizue, geroan nik egin nuen berarekin, ez? Backstage guztia, eta prentza guztia, eta, bueno, topo egin genuen, guzti Marilyn Mansonekin, Whitney Houstonekin, guztiekin. Eta gero zeuden karpa batzuk bezala Palau San Jordin, bata bestearen ostean, eta, bueno, izenekin, ez, eta hor, nizarrak zeuden. Kamerino bezala, ez da? Kamerinoak, bai, kamerinoak. Eta kamerinoetan zegoen Whitney, ez zegoen Kylie Minogue, eta gero Sara Montiel. Eta gero kanpoan, horrelako korrotxuak sortzen ziren, jendea berbetan, eta kanpore irten nintzen, Sara makiatzen zegoen bitartean, eta ikusi nuen Kylie Minogue, Jean-Paul Gaultierekin. Eta Jean-Paulek esaten zion, yes, Kylie, you don't know Sarita Montiel, she's a Spanish star, she's fantastic, Almodóvar ici. Frantzese ondo, Moi? Oui, je parle français très bien. Eta orduan, bueno, eta horrela esaten zion, ez? Eta Sarari buruz gauzak, eta ni itxoiten, gure lagun bati, unairi, autografo bat lortu nahi nion, gure unai txuri, eta orduan, bueno, Jean-Paulek alde egin zuen, eta Kylie, yes. Eta nik, can you give me an autograph? Can you sign me an autograph for my friend Unai? Like, what? What? Kylie Minogue, you have an accent. Yeah, you have an accent, exactly. And I was like, U-N-I-A. Claro, I-A horrekin ya, casi, I, B, C, D, E, F, G. Eta, bueno, sinatu zuen, eta gero, hor dator gauza, ni, sin más, manijoa, kamerinoa vuelta, baina esan zidan, wait, are you coming to the after party? Gero after party ezatoz. Ja, gero bazatoz geroko jaira, what are you doing later? Zer ingo, edenik, claro, esaten izuna, behar Mosko, nik gustatzen zitzaren asko, baina ja, como para gerora jakin genuen latinoak edo, gustatzen zitzaizkiola, ez? Baina, nuen espero Kylie bezalako norbaitek, ez? Galdera hori intentzio horrekin egitea, eta txikitu egin nintzen, eta gainera, bueno, como que zen neure lehenengo prioritatea esan dezagun, ez? Baina, eta zuk estaten zenidan, berda moskorturik, ez? Ez que, a ber, barkatu, aketza. Kylie Minoguek, zeuaz nahi ban eterri doni nein. Bai. Tio, zelan esan zen kezetz? Osa, naute esan, esperientzi xeatxik. Nik ez hau dut, jente asko, natxeta geiz eixan, esango gana, tio, keilire. Osea, total, osea. Behar bada, bai, baina horrela, paloseko, edan gabe, horre, egun sentian, osea, behar bada... Baina, oizan after party, zanet... Izango zan after partyak, baina hor momentuan geratu nintzen trastabilau, ez da gizu. Baina, bueno, esan dizut, zuri Brad Pittekin gertatuko balitza izu zer? Zer ikusten duke? After party, okei. Come on. Bai, orain erreza da ezatea. Zun Brad Pitteaz ontxe enroiako zinan, ero Brad Pitteaz ondela 20 urte, ez? Osea, ni Brad Pitt Troya. Bueno, Nina Brad Pitt Troya. Mira, kaikukeria, hemen uste izu bakarrita. Osea, ya, exigente pinchen, osea, de como gauza bat, esa notela Brad Pitt, evidentemente, bueno, Brad Pitt en rollo esan makokeaz, ero bebairo, Ana Obregoneaz bebairo, ez? Bueno, dana dala. Bueno, bazpare, Brad Pitt, DMs abiertos, bazpare. Aizu, nire telefonoa non dago, Niri asko guztien gaztak guztien ni pinchen gazen exigente, egoera imposible inaurren ez, ni Brad Pitt honez, ni ondala 20 urte, ni Brad Pitt Troyaku, haxe, ez en plan de cariño, nahi kure, osea, ez, osea, itzina. Claro, lenguan ikusi nun, Brad Pittez ezkala, nire aitan, bueno, dakala, nire aitan adin berdina. Abeatu. Aha. Ja. Brad Pitt nire aita. Claro, hori kuriosure bai, ez, zelan pantaian agertzen den genti. Claro, Sugar Daddy. Sugar Daddy, totalmente. Eta bizitza konponduta. Eta monologoiek uste dituzu alde batera. Polizia ja, lasai. Eta polizia, eta etortez Euskal Herrire bueltan, eta Miamire, eta Los Angelesea. Los Angelesen bere monologoa iten. Ellen DeGeneres eta horrekaz. Oixe. Where is a policeman? Miami. Bueno, Miami erdera zitzitea, ez da? Bai. Mikel, zuri, naute esan, aketza kontara, ez, beran kasu, geiz guapizimu danetik, neska asko urratu xangako zela. Bai, ez da? Ez que no esan, ni IPH ez da zu, oza, aketza ondala 20 urte,
ni umetaz, bueno, ondara hogei urte nizan bat urtuko nan, ez, umia izango nitxan, ez, amabi. Bueno, barai, izango zinara nire prototipon, ai, zerako mutil guapo, ez, rollo Iban Garat eta San Morun. Mikel, zuri mutik urratzen gatzu, ero bakarri neskak, ero bakarri polizixak urratzen gatzuz. Bai, Instagramen bitartez, bai, mutil asko. Bai? Zu pentsa dezu beran publiko izan leikela? Bai, benetan? Bai, ze hor bizarre, belarritakoak, eta rola un poco torete. Ja, torete. Bai, badekozu. Eta gero, irrifare hori, simpatikoa, eta brutote apurbet, bai. 1.000 euro gastatu nituen, Invisalineetan. Invisalineetan. Aizu, ze polite. Bai, nik uste bait, eta zuri neskak urbiltzen zaiatzuz? Ez, egiz esan ez. Zezu badeko zu hor punto bat, un poco butch, bai, eh? Bai, bueno, egiz esan ez, nire publikuri senyorak. Nire publikuri senyorak eta geizak. Bira, bai. Duela 2 aste nintzen Gasteizen aktuatzen, eta bukatzerakoan, urbildu zen 50 urteko neska bat, eta intzian paperakin hor. Bai. Ai, ke guai. Ta jartzezun, bai, dolatuatzen, eta jartzezun bakarri zaudenean irakurtzeko. Ai, gato. Kameruna jo nintzen, irekin nun, da telefonua, Instagrama, eta dato guzti. Elbidea. Eta LinkedIn ebe bai, LinkedIn, bai, la popeko kontuare bai bazpare. Eta banko kontua. Bai. Niri gertatu zitzen horrelako bat baita ere, baina, klaro, ez zegoen Instagramik, ez zegoen Facebookik, ez zegoen ezertxo ere. Ez zegoen telefonoik, bakarrik, paloma mensajera. Justo horrelako telefonuan diak, baina Madrilen metroan nijoala, batean neska bat nire alboko neskak, eskatu zian, oye, ¿tienes un bolígrafo? Eta nik, ez, eta ez dakit beste bati eskatu zion, eta beste leku batera begira, eta bera zizan zer idazten, eta nire geltokira aldu nintzenen, atea zabaldu zen, eta ikusi zuen honela egin nuela, egin zian horrela, eta zen, ez da esperati. Eta bere izena, Iamame. Ai, que guai. Uste un multa bazala igual. Es que ez ordaindu. Hori da. Eta baita ere gertatu zitzaidan behin jai batean, kamareru batek ekarri zian, eta bai emakume bat izan zen. Ketzak aukera pelikulako bizitxiti, benetan. Ez. Baina bai, berari ere gertatu jako. Eta zuri fijo... Niri alakoik ez gazta pasa, niri bakarri mutil geiza guztexan gaztaz, eta disgustu baino beste ekezaterun. Marilendrina zen, ez, oxera problemi nik uste Marilendrita kauena, porque neue kolektibun parte sentutenaz Marilendrina zen modun. Biktima bat zara. Biktima bat naz. Biktima bat da. Atraiute sentutena zela, eta askotan mudia geizak gertaten gaztazela, benetan esatetzut. Hori baino desgrazian duzu barik. Baina, maiten mindu ere egin zara? Bai, batu, txikitxaz, nik gaztean zuten eban, eta niri guztan gaztan, ai, Joseba Sakristan, ai, Ibon Fernández, ez da izer, eta gero enterateza, Injustizia. Zea txik enamoratenaz, geizakin beti, ez? Ez zehala beraien tarrieta igual, ez da? Ez, enaz euran tarrieta, baina gatu, atrasinetiz, eta ze hori bat. Bizitzaz da justua, baina, baina hemen gaude. Efectivamente, zer remedixo. Kaikukeria. Aizu. Bira, ingo deu txintxin, bai, noski. Bueno. Bizitzagatik eta kaikugatik. Bueno, kaikukeriak nik ez dut ezautu Sara Montiel, baina ojala ezautuko baneban. Baina, egiz esan nik ez duten Jentibin biharrik, ez duten Roman biharrik, ez duten Los Angelesen biharrik, baina nik gaztean ebienin, ni neukan lankide bat ditzen zana Jennifer Lopez. Jennifer musu handi bat matxi. Baina bienekin? Ez eni bateaz. Claro, baina bera jaso zanin, ipinitzen izena Jennifer, eta berazan Jennifer Lopez, baina Jennifer Lopez urrengoko urtinen izan famosi. Eta, claro, Jenniferreaz gertaten gazkun. Oso gaztea zara, nola? Jennifer Lopez urrengo urtean famosi gintzala. Bera jaio eta urrengoko urtinen izan. 80 jaio zan bera, 83an nintzen igual Jennifer famosi. Vale, kalkula. Nivel mundial baten, esan ela izan fansa isatearen ipinitzen ela izena. Jennifer, egoten zan, gure saiun, juten zan kalea, entrevistak etxen bazen eta hori dana. Eta behin baino gexagoatan paseixan gakon gauza berezixak. Tartin zer. Taxi ditzetzan, gero ETB altzateko, orduan. Taxi bat, Hotel Londreseko kanpu mesez, Jennifer Lopezen itxanin, ETB altzateko. Claro, imaginazen que zelaku gertaten zin horrez, de repente genti Hotel Londresan ingurun, taxisti Hotel Londresan barrun sartu, barkatu, eske Jennifer Lopezen bilet horri binaz, ze ETB arun birdot Jennifer Lopez. Hor, claro, rumore basabaldu zan, Jennifer Lopez ETB aixunela, imaginazen que zelaku lia zan, eta zer gertazan, gure Jennifer agertu zan inmotxiliaz, erren je, euskixaz, errein zan horregunin, eta zaten, soy Jennifer Lopez. Ez dutzen la Yellow. Claro, azina ez dutzen la sinisten, ez ba, Jennifer Lopez da zela, eta txanin etorri izan zan izalba, baina Jennifer Rey zema gauza gerta izangako zen, beran izena gatxik, horretxatxik, asko akordaden gazeuaz, eta zure kaikukeriekin. Eta ezkonduta dago Zure Jennifer Lopez? Markekin. Ez dut uste.
ez da kontzeko, ez da bikotiak arren, unik uste bikote ukanela, bai. Igual bere ezkontzan, el anillo pa cuando Beatu. jarriko be. Beatu. Ba nire alderantz gertatu zitzaidan. Sara Montioren etxean egonda, deitu zuten, Jennifer Lopezen partetik deitzen dugu. Eta pentsatzen genuen txantxa bat zela. Eta ez, Jennifer zan, benetako Jennifer Lopeza. Bai. Bueno, bere laguntzaileak, Jenniferrek hitz egin nahi zuela Sararekin, biopika egiteko, bere bizitzaren biopika. Ze momentu hortan Selena egin zuen, eta Selena egiten zuen aktore bezala, eta gero abestu, eta orduan egiten zutena da, diru bikoitza ateraz egiten zuten the soundtrack, banda sonora edo, eta hori, eta orduan ekonomikoki oso ondo ateratzen zitzaien. Eta Mark Anthonyk egin zuen ere beste bat, horrelako biopik bat ez du gogoratzen. Eta orduan egin nahi zuten Sararena. Eta berez Jenniferrek makillai asko eta bar kopiatzen zizkion Sarari. Es que zaten isun, porque honezasun inorik ezado, es que hasieran Jennifer López jutel zabeti moño bajuaz, rollo Sara Montiel, porque Sara Montiel beran moño tal. Tate. Bai, eta nahi zuten, eta hori alderantzi zen, benetako Jenniferra deitzen, eta guk, bueno, ez da izango. Ainoarena izango da. Ez que gaina, nibet izan izan, porque Sara Montieletaz ata izan diz dokumentalak, baina seri bat beran bizitzen ingurun, ez da beata. Ez, orain daude prestatzen filme bat, bere inguruan, bai, eta zuzendaria euskalduna da. Neu xamina zara, ez benetan nabil, zen jabil hori etxen, porque neu kastinen eroten, eta ni Sara Montiel xamina hasta punto, benetan nabil, hau benetan oso zer. Nik uste bakarrik, gonbidatu nau bakarrik Sararen laguna nintzalako. Igual punto psikopata batak atamen dani, baina eski perentan ez datu, tamen fijazin idak atera txikitxazteko, zain inok ez dazaken duko hau papera. Ainoaren kastina ikusiko deu, India nativa. Hombre, marvelous. Eta purua, eta. Eta puru. Ez que, hombre. Bueno, eta... Jo, ni Hollywoodeko baitare kaikukeri badakat. Hollywoodeko zu? Bai. Baina Madridetik urte zuala? Madriden. Madriden, Hollywood. Hollywoodeko aktore eta... Iba, zintzuk. Nio nintzen duela 9 urte, Elormigeroko gidolari bezala. Barkatu, zu Elormigero nozaz biharrin? Duela 9 urte. Hau konta genke hemen. Zer? Txinurrixan programa neon zan. Bai, baina gidolarian nintzen, trankas eta barrankasen gidolaria bezala. Bai. Bai, txistek idazten, da. Aiba. Zer gertatu zen. Torri zan Jessica Chastain. Interestelarreko, eta pelikula gehioko aktorea. Hoi da. Gaiztu, Jessica gaiztu. Eta, dago, gidolari batzuk intzutela, kronologia bezala, bere bizitzei buruz, eta jarri zuten bere aitona mona euskalduna ziala. Eta esan genuen, guazen itea, euskararekin zerbait, gaina euskalduna dakago gidolari bezala, behateatzea, eta bere pelikula guztik euskera zitultzea. Venga, Mikel animatzea, perfecto, bai. Pelikula guztiek itzule genituen, eta gitze, programa eguna iritsi zen, eta, jungina bere gana, Jessica hau ingo deu, zurekin zenola zura aitona mona euskalduna dia, eta bera, bai, zura aitona mona euskalduna dia, Ez dia euskaldunak, eta gu minutu bat faltan, programazteko. Eta Pablo, berdin du, hau ingo deu, eta listo, zu batea, eta euskera desan, eta listo. Eta, azken natean nintzen, pelikula guztik euskera zituli, eta santzun, bere aitona monak, etziala euskaldunak. Wisconsineko. Igual bai. Baina nik uste du bazirela, Bai. Hor bestre intrahistoria badao, baino... Aitarekin harreman txarra, aita hiltzan berak Oskarra jaso zuenean... Just egun Berlinean. Bai, eta gorroto zuten elkar, eta... Gauza tristiak ere. Glamurran atzean dauzen gauza guztiak ez dira. Angelina Jolipe bai, beran aita ze harreman txarra okane, bai. Oso txarra. Bueno, ez da normala, aita da terriblea. Claro. Angelina Jolien aita zer da? Aktorare bai? John Voight, bai. Bai, John Voight. Eta hau de betiko, porque das, pertsona batzuk, sartzen izenak, Andras Arramurun. Ez da ulertzezun. Ez, de repente, John Voight sartzen da, eta motego permanenti daukela, de repente, ez? Nio, bideo hori gazten ez, cariño, zutakazu pelazo liso eta moldeado enie. Baina beste batzuk, dakarre beste punto bat. Claro, ez que nik uste igual John Voightei Angelina nitxuri hartzetzaten, ez? Bai, baina hori murmuina ere aldatu egin zaiola. Hasieran oso aurrerakoia zen, eta oin oso trampista, eta oso eskuin muturrekoa. Eta orduan, Angelinarekin ez doa bat. Hori jente asko ipasaten gako, ez? Gaztetaz dakazule pentsakerat, ni bete izan dute, oso ondora egunetik egunea, igual eritzixeak aldatzi, ez? Zure ikaspenan arabera, ez ati, behatu, atzo hau pentsaten baina gaur pentsaten dut, hau, bale, guztiz liziture. Baina ze problematikara, ez?
John Boyden kasu morun, de repente, zeran bilakatzen za, ixatetik pertsona normal bat, de repente trampisti ixatea. Hor zerbait gertatu da igual. Ez dut ulertzen. Bueno, badago ubez hasten den alderdi bat, eta hor ere, ez, askotxo daude saltuta, eta nik ezin dut ulertu. Ja, no, pues. Batu, ni horregun mesata jo nitxan. Abai? Baina, Ez ardo datea? nik apostata ineban, ni borra initxan elixate molesti xartunean, oso horrezara Googleen da kasu ez plantilla, baina, bueno, nik aprobetxanan kampaina bat errixan izana, desapuntateko elixate. Bueno, da kasu ez Googleen, plantilla, como horrarte apostatar deitzen da, Eta hor da kasu plantilla, beteten dozu, eta obispa hori bisaltzezu. Ni neure kasu, Bilbo bizkaitxarra izanera, Bilboko zea harta. Eta hor du nahiaten gatzu bueltan, ziurza borran ezuren elixateta? Bai, enbiar. Ziur, bai, enbiar. Eta bueltan jakartero etorri izan nera maizatzen ze, baina monjan era osartu. Eta nomak ez. Talako baten, baina lortunan desapuntan itxan elixatik, baina ze pasaden gazta. Niri ama virginak eta menkantan. Osa, deko monik esan dutena, nik ez dut sinisten, baina elixatan sartzi, tenputan sartzi. Neure bai. Ni zara gozan ozen bakutxin, ni sartzen nire Ni roman, eliza guztitan egunero. Batetik bestera. Puerta santatik pasatik, niatzaren monik. Eta ura ukitu, bai, eta gero... Bai, refreska bizkat, bai. Batzanengo, pilarikan egala, de repente monja bate galdetu zen, ¿qué hora es, Danik? 12 menos 10 anos. Claro, es que me decía sibirde. Danik zan, sartu egonaz, a ver qué pasa, ia ondiokan ondona zen. Ez, osea... Eta, sartu jatzu barruen... Tia, ez, superposina esanean, listo, ondona, osea... Ez tozu behar... Noixin behin mesata jutea animatzen zatxu eta tendiuta zer esaten daen, porque ni neuan barruti pentsaten en plan, ena ados, emakumin ungelditzen diamen, ena ados, baina, bueno, batu, errespetaten dut bestik amen egoti. Baina udan fresko dea, elizetan. Ados neuan, de repente esamen, amen bat erresa dezagun bebai, gerra bukatzeko eta niga, amen. Ondo. Eta hostia eta hartu zen duen? Ez eskapain itxan hor. Bai, hori interesantia, ez? Tio, baina ipalun ahora, hoa zabaldu, bai, eske... mi altzatu, baina bakixo zeba, ez, porque... Eta gero, zuk. Marlele. Ez baina, eske, ni nervosi pintxan, eta neban hartu ez dixi, porque zanan, eske erdera zen gozta errata, nik ez da erdera zen antzuten bezetan. Osa, guk euskeraz ikasi gendu zen. Gauzak, orduan eza ezu, claro, eta zen mazta... Jasota edo zezaten da. Kristaren gorputza, amen, ero, amen esan bizu. Amen. Ija, hori euskeraz eta gaztelea berdine da. Eta frantzesez be, bai? Ai, behatu, perturra nitxan, eta lotzatu nitxan, eta eskapai nitxan. Amen. Ez que nerviosa nitxan, batu, ya bastante infiltrada mono nitxan en la mesata, oza, jazta, La infiltrada, la infiltrada. Bai, jazta. Jo, eske elizetan udan, ze freskotea, Bai, egiz esan. Duela 3 urtein ditun pare bat aktuazio elizetan. Bai, Nun? Herria nola zan, Andoin? Andoain. Zeran Andoin? Nafarroan. Ez, Alaban. Alaban, bai. Andoin. Bai. Esan izan Andosilla. Ez. Andoin. Andoin. Eta, bai, berbait ezun da santziaten, elizan ingo deu, perfecto, eta apaten, eliza beteta. Behatu. Eta baino, herri hortan igual, 50 pertsona bizi dira, eta hor, igual, 100 pertsona zauden. Mundikan, eta... Hain ezaguna zara, Ez. Nekien. Total. Bai, Dana polizixak, ez da? Karo, elizan dana polizi. Kuartel bat zegoen. Igual etan eliza, igual. Benetan kuartela eguan? Ez. Eliza zan. Ta apaten, ume pila lehenengo filetan. Ta sanien, hau da zuen lehenengo aldia elizan? Bai, mira, Mikel Armejo bat. Osta, kontratu behar zaituzte elizatik. Claro, eliza. Predikatzai, honan Claro. Bai. Preacher. Bai, total. Fidela kaltzen dauz, eta, ez? Zurekin behar bada, erakartzeko modua. Claro, igual bidea txistea dia. Bai, eta zartzen olako txistea. Eta ondo juntzan, Ondo juntzan. Osea, que hona zidezela elixetan bebai eman aldixak etxen. Batu bapostenaz? 3 aldiz, elizetan. 3 aktuazio izan ditut. Eta akustiki be, ona. Eta beti beteta, ez? Beti beteta. Que guai. Eta 3 igandetan. Beato, zer dutan? Bat, Andoin hortan, ordu batetan. Beato, mesita gero. Elizata gero, bai, mesata gero. Ze polita, ze historio polita. Bai. Esaz, koibiuten, elixan... Ez. Enun esan, me cago. Oi ez. Alakutan de, normalin ez esunin, amen toki honetan ezin jot hau esan, nik esan egonan. Baina, la hostia bai. Eta alako pentsamento psikopata bat. Hori gertatzen zaigu. Haino ez esan, hau ez esan, Bai, lehenengo hitza. Bai, bueno, niri gertatu zitzen behin hori. Bitu, gala horretara, ez? Europe Music Awardsera ninduanean, Dolce Gabbanak jantzi egin ninduan, ez? Bai. Eta orduan... Eta nahi Primark. Bai. Eske... Eta orduan joan nintzen showroomera, Madrilen, eta antzegoen emakume bat, bere izen astute zango, oso ezaguna, italiarra, eta... Geho idatzi paper baten geho.
Eta, zaiozu. Bai. Bueno, eta emakume honek gixajoak gaztetan polioa izan zuen. Orduan oso errena zen. Ez dakizu, oinetakoan zapatan zeukan horrelako plataforma handia. Eta, klaro, nik enion plataformari begiratu naiz. Klaro, ni bardin zitzaidan errena izan edo ez, edo dena delako, ni bardin zait. Baina, zuk ezagendakoa, ez? Zeu zer ikusi edo begiratu edo esan nahi ez dozunean, gero murmuinak horrelakoak egite izkizu. Eta bera, basi joan, ez, nigana, zoragarria, nire laguna, eta erakutsi zian alkondara bat, Dolce Gabbanako oso polita beltza, baina transparentia, ez? Eta nik esan nion, jarri nuen, eta esan nion, sei molto bello, molto bene, eta nik, baina oso argala nengoen, eta ez dakit, nire gorputzarekin ere nengoen hain eroso, ez? Eta orduan mutilek ez duten hainbeste transparentziarik eramaten. Zuk eramatei dizu asteburutan asko, baina... Bai, bueno, astean zera bai, Bai, baina presoiak eta... Bai, aste arte eta aste azkenetan. Eta nola ez dauz izango gehiak eta poliziak atzerik. Ba, bueno, zuk ere transparentzia eramatezu? Batu, saiatzen az ez normalinez. Nore temporada guztiko kitxuaz, bai tapetik honek jantzitsua zenak honek esan zin honek enkajezkuk eta bai, miskate todo modinara bera, baina azken aldi xan ez. Claro, elizara zoazelako, mesara, eta claro. Zu, nola, denborarekin zure ideiak eta aldatuz doaz ikusten dut, Bueno. Bai, aldatuz da. Ez, publiko ez, ontset konektabaz ez, Bueno, transparentziak ezen duzena la jazten zezinenela ikusten. I'm gonna call you Rosalia. Así gaz, arroxali. Ideia feministekin inguratzen naiz. Bueno, eta orduan, eman zidan alkondara transparente hori, eta zen jo, ez dakit ez nago zoroso nire gorputzarekin. Ez daukat arazorik, ez naiz errena. Ez. Orduan. Ezin nuen, plataformaren pertsoni. Bai. Eta, bueno, berak guarrarena egin zuen, klaro, esentzunarena, como si nada, eta nik ere jarretu nuen, berak bazekien etzetorrela lekutxar batetik izan zala, hori, justo, burmuinak egiten dizun putada hori. Ez esan hau, Eta esan, eta oraindik ere, gogoratzen izenean, orain kontatzen nagoa hemen kabenan aurrean eta, baina bakarrik nagoenan lotxagorritu egiten naiz, eta txarto pasatzen dut. Urte askotan, irudi hori izan dut burmuina esaten aketza, tuntuna. Bai. Bueno, en fin. Bai, ni ben polizia de aukera bat jodiun eban. Horregatik? Nire subkonsiente, inkonsientia txik. Garagardo marka batzan. Eta? Buru jungaztan, eta publikoki esan eban, aguatxirri zala. Osa, ez galdetu zen momentan, porque ni gaina garagardo hori eraten dot. Bai, zenbaki badaka izenian. Ez, no esate xebez. Ez, baina, eta nik hori eraten dut, osea, enusatan nun eraten dan asko, baina nik hori eraten dut, bale? Osea, ikuskun eta asko eraten da. Bai. Eta gaina gustatzen gazta, benetan, asko matxerot. Eta esan nina, ez que bizkata guatxerrire. Ai, no, tío. Bai. Eskerrak orain kaiku. Barkamena eskatzen dut, bale? Eskerrak, Kaiku. Bai, eskerrak. Bueno, a ver. Ruleta karri deu, azaldu mesedez. Bueno, hemen dauzkau lau pertsonai, nik uste danak ezautzituzula. Gure Madonna, gure Tarantino, gure Leire, eta gure Alex. Oh, ja. Gure eta, bueno, zuen. Ez? Bai. Eta ordu ningo deu, ruleta bira batzuk eman, eta esan, pertsona horrekin, kafe bat hartuko zenuke edo ez. Eta ze kafe mota izango zen pertsona hori. Nitzako xera importantiena. Ze kafe mota? Bai, ze kafe mota. Baino, atatzen nian. Hau da, bulta mango dugu eta... Venga. Tentsioa. Leire Martínez. Bai. Hartuko zenduke kafea hori. Bai, ezagutzen dut, zoragarria. Justo Leire guztietatik, nik aukeratuko nukeena bera da. Eta Leire ze kafe mota izango zen. Hoi da. Nik uste dut egunaren arabera. Baina bera oso irekia da, nik uste dut hartuko lukeela edo matxa bat, edo kafea nekatuta baldin badago kafeinarekin, edo deskafeinatu bat. Amerikano bat, adibidez. Amerikano bat, bai. Leire zoragarria. Azukrearekin. Nik uste baiet. Bai, ez da, peatetza. Igual ez du behar, azukrerik, ez da? Bueno, berak kriston pertsonalita dauka, ez du azukrerik behar, ez du ezer behar, berak dana barnean dauka. Politakatu da, no, Zero pedorru zaz, Mikel, Eta zein zakona den,
Bai, totalmente. Hori sakontasun hori nik enuen espero, Nik Ja, ikusten nire zintuan ez, eta... Ez Mikelek egunetik eguna gero eta sakonagoa nahi da izan, eta onde... Iritz alatzen eneiz. Zu gero eta religiosoagoa, eta rosaliagoa, eta zu gero eta sakonagoa. Eta hori superficialitate hori ja, ez, kampu. Ez, berezkoa hau ni naiz. Sakona edo sakontasuna daukazu, Interesantea. Ingo dugu beste vuelta bat. Venga, azken vuelta. Ja! Ai, nure Madonna. Zer? Madonnarekin hartuko zen hori kafea ala ez? Bai, naiz eta ni izan naiz kriston Madonnan fana. Eta ja ez... Kristona, ez. Ez, Wow. Justo ontsa argitaratura hau ez, notizio disko berri bat eta birda bela, patatin patatan, zuk uste gira egingo duela, porque kontzertu ematen duen bakoitzen gero aste bete rehabilitazioen pasaten dago. Baina, pena handia emate dit emakume honek ez dakit egingo duen, ez, suposatu baiet. Baina, bera izan da, ez, empoderamientoaren eta alduntzearen ikonoa, eta ni naizen bezala maite dut neure burua, eta ni daukadanarekin, esfortzuarekin lortzen dut kriston gorputza, kristona, hotza, kriston. Eta oraina bihurtu da guztiz kontrakoa, ez? Guztiz deformaturik dago, jarraitzen du eta aurrera egiten du. Eta gero ere, hasi egiten garen hasi egin da, eta heldutu egin beharko zen. Ez bakarrik, ez dut esaten horrela gazte bat bezala janzteagatik, eta guzti hori ondo dago. Bakoitzak nahi duen egin dezala. Baina baita ere, oso horin, zuk esaten baduzu, I'm a freedom fighter, ez? Askatasunaren aldeko borrokalari bat naiz, bere lema principal bezala, eta gero gazakoa gertatzen da, eta ez duzu ezertxo ere esaten, ez? Gusto zionistekin bat egiten duzu guztiz, niretzako hori, nik hori ezin dut gainditu. Eta hori gertatu zaite Mr. Tarantinorekin baita ere. Ai, Tarantino. Baina izaten da, Tarantino gaiztuela, ze Uma Thurmanek behin jau erba, txarto pasabanela Kill Billen rotajin beraz, eta gauzatxo pasazinela hor, berak isak ziente bat eukibanea. Bueno, ez que amenen roiaten gazegaz, bizka maruja gaz, amenazten gazen roiaten, dana dela, Madonna ze kafe izango zan. Madonna, Nitzako, amerikano izotzekin. Bai. Alako urrezko eta diamantesko kantinplora baten. Eta sakarinakin igual? Ziurrenik. Bai. Estevia, bai. Estevia, bai. Baina, ez dakit, garratza. Vale. Mira. Venga, ya está. Ba, listo. Tarantino gauza bera. Baina igual... Ez que ni orain oso gauza batzuekin ja sakontasuna hor ezin dut. Baina zuek bai, zuek oso divertigarriak zareta, ber. Ai, eskerrik asko. Tarantinorekin bai? Ez que ez da polizia, orduan. Nik danakin hartuko neban kafe bat. Hija, ez que hain eskuzabala zara. Ez que pasaden gaztanara... Apostata lehenengo elizan gero... Ez, Kariz, ni juten az elixa, reafirmateko enazela siniz dune. Baina, bueno, gixesan, nik bastante tolerantinaz, baina beide gixe ja batzutan ez dutela aguantaten ja komentaxo batzuk de gratis izenin, baina ni baina beti interesata diskutio nahi da bena zein gai batzun ingurun entzuteko, alkarren gandik ikasteko eta hori dana, Tarantino esango zen espresso bat, nitzako azukre gabe, ale sardui ebaki bat, baina basun, bale? Osa, betiko taskan hartzezune, bale? Osa, arroio basun, Madonna, bueno, esan dut, amerikano izotzakin, eta leiritxu nitzako kapuxino bat izango zen. Kapuxino estiakin. Gainetiko lan, kanelita botata. Bai, total. Bueno, oso argideko. Berak oso argideko gauzak, Ke barbara. Ez que nahi kafea asko gustatzen zait. Bai. Baina igual Alexekin utxa. Utxa, male. Bai. Ze, bea, energia hori dauka. Bai. Madonna, kafesne da, baino kafesne esnia desnatada. Desnatada, bai. Sakarina. Tarantino nik uste izango dela, bai, whisky pixatekin, ez da? Whiskazu, txorrota dios, bai. Eta, bira, leire, kafe Baileyssakin. Baileysa, zatu bera. Eta hori zegatik. Dultzi. Hoi da, bai. Ja. Baina Baileysak alkohola dauka? Baina oso gutxi. Bueno, a ver, botella bat eate batzu igual... Ja. Arazo badakazu, baina... Bueno, empatxu be, bai. Zen jatorra den leire eta zen. Bai, oso jatorra da. Jo, amendi musu handia bisaltzen dut zau, leire. Leire, gonbidatut ezan, nahi bale? Kari, etorri zatxez nahi zunin, bale? Mikel zeure zan jongo da. Bueno, ez eza, polizixin, neu engona zeure zan. Bai, nire bai, leire. Bueno. Aketza jarriko demen. Hori da, horrengon aketza jarriko gaur. Eta, bueno, hause izan da, gure kaikukeria. Bueno, gustora ontzea.
Oso gustora eta gauza pila bat ikasi ditut zuei buruz. Ai, nepe bai, zeuri buruz, Sara Montiel buruz, gero konta biztazu Bueno, zinabien honek pelikuli konbidatu preparaten, bakarrik Sara Montiel. Efectivamente, nina... Guztiz erabile, hombre objeto. Hombre objeto. Narcisisti, hedonisti, protagonisti, eta interesadi ante todo. Eskerrik asko Aketza Lopez nire informazio emotearren, eskerrik asko zure kaikukeria gurekin elkarbanatzearren, eskerrik asko zeuri bebai. Igual animatu marada, jendia, ez? Berriro ere... Bai, bueno, hashtag kaikukeriak, eta zuen kaikukeriak kontatu, eta... Mesedes, konta zeuen desgrazixak, gupo zau etxeko. Oida, eskerrik asko. Akorda, bidali zuen kaikukeriak. Iratzi iruzkinetan, bideotan, eta zozketa baten sartuko zate. Hori da. Sarixe, ederra, gure produktu, kaiku kilometro zero. Kaikukeriak.